Gure herriaren etorkizuna idazteko unea da hau. Eta gure herriaren etorkizuna guztion artean idatzi behar dugu. Horregatik konpromiso bat eskatzen dizuegu. Gero eta gehiago izan behar gara. Euskal Herria Bilduren familia sendotu eta unditu eta zabaldu egin behar dugu. Konpromisua azken finean, konpromisua gauzatu egin behar diren zarbai da konpromisuak ez dira aire zaire barreiatzen den edo zer gauza baizik eta gauzatu egin behar den zerbait, gauza sinple bada eskatzen dizu eguna Euskal Herria Bilduren famili hori sendotzeko etorkizuna idazten jarraitzeko batu zaitez, batu zaitez gurekin eta bilkide egin zaitez.